dan hori, eta eskerrik asko etortzeagatik, lehenengo eta behin, eta areto hau betetzeagatikan, benetan hemendikan ikaragarria da ikuste horremeste emakume, elkarrekin hitz egiteko eta elkarrekin egoteko. Benetan plazerra da, tarte hau zuekin pasalizatea, eta esan bezala unkituta nago hemen egoteagatik. Eta alderdiaren izenean, eskerrik asko guztioi bertan egoteagatik. Emakumeok indar infinitua dugu, bai. Eta horrela izan da, gu baino lehenago oso momentu latzetan aurrera pausua eman zuten emakumei esker. Baita, soinurik egin gabe, onaino ekarri gaituzten emakumeei esker ere, noski. Burura datorkit, Teresa Azkue, Julene Urzelai, Sorne Unzueta, edo duela 100 urte baino gehiago, emakume abertzale batza osatu zuten emakume guztiak. Hori izan zen, emakumeek eratutako lehen erakunde politikoa penintsulan. O a las primeras 4 que ocuparon sus escaños en el Parlamento Vasco, siendo 3 de ellas del Alderdi. Miren Begoña Munarriz, Ana Breciartúa e Inmaculada Boneta. Y muchas más. También aquellas que sin hacer ruido han sido imprescindibles para llegar hasta aquí. Todas las mujeres que abrieron camino. Y también quiero tener unas palabras para las que estáis ahora y las que estaréis en el futuro. Porque estamos todas unidas por un hilo invisible y porque este infinito nos une. Estamos ahí. Emakume guzti horien izenean gaur deitu zaituztegu ona, eta ondo baderitzozue gure mahai inguruari hasiera emango diogu gure gonbidatuekin. Eskerrik asko danoi parte hartzera ukorik ez diozuelako egin, eta batez ere lehenengoan baietz esan diozuelako danok. Emakume aitzindariak zerate guztiok ere. Jone Berriozabal, lehenengo emakumea Araba Buru Batzarraren buru. Ibone Bengoetxea, lehenengo emakumea Eudelen buru, eta egun lehenengo lehendakari ordea eta kultura eta hizkuntza politikako sailburua. Maribel Bakero, lehenengo emakumea kongresuan bozera maie. Eider Mendoza, lehenengo emakumea Gipuzkoako ahaldun nagusi. Estere Raiz, Eudelen elkarte burua, eta Iraia Pinedo, Eriko Aberri Batzerreko idazkari nagusia. Eta azteko, galdera bat zuzenduko dizuet bakoitzari, elkarrezketa bada, eta mesedez hitza hartu nahi badezue, edozein momentutan, badaukazu eitea. Baina, Jone, zukin hasiko naiz. Ia, bota. Zure ardura dela eta, Araba Buru Batzarreko presidente zaren enean, zein da egunero jason behar duzun jarrera, egoera edo komentarioik okerrena? Bueno, nik uste du kafe baten bueltan batuko bagina, ez da gu seiok, edo hemen egingo bagenu orain World Cafe horietako bat, makina bat anekdota txiki antzemango genituzke, horrekin zerikusia izan dezaketenak. Baina nik uste dut hiru esparrutan desberdinduko nukela, ez? Zelan bizi dudan nik, eta uste dut, nahiko esportagarria dela hau, gertatzen den hau. Batetik uste dut, sarriago, maizago topo egin nahi nukeela emakumeekin alderdiko bizitzan. Egon bagaude, badaude eta gustu ematen du gaur areto hau ikusteak. Baina egoteaz gain entzun nahi nuke sarriago eta ozenago gure alderdikideen ahotsa alderdi bizitzan. Eta uste dut horretan gaur izan bedi lehenengo urrats bat horretan aurrera egiteko eta txikitasunetik handienetasunera, baina bai ahots hori entzun dadin eta sendoago entzun dadin, ez? Bigarrena uste dut, eta orain pixkatari ginean komentatzen batzuen artean, nire buruari galdetzen dioz batzutan, ia eskubiderik ote daukagun emakumeok izaera propioa izateko, nortasuna izateko edo karakterra izateko, ez? Nik hemen dauden batzuk oindala 20 urte ezagutzen ditut, hemen dauden asko ere, karakter handikoak, eta uste dut
bide hori jarraitu behar dugula. Ez gaudela inoren bidea jarraitzeko, baizik eta bakoitzak bere ahotsa eta egiteko moduak izateko. Eta hor, errebindikatu behar dugula baita gure nortasun propio hori emakume gezala. Eta hirugarrena, gizonezko bati sekula egingo dizkioketen galderak egiten dizkizutenean, ez? Nik ez dut inor imaginatzen, Inigoan Solari galdetzen, eta ze ordutan iritsi zinen atzo, ze berandu ez da, eta umia, eta etxiakin zelan konpontzen zara, eta zure senarrak laguntzen dizu. Gauza horiek guztiak, batzutan nahita eta beste batzutan nahi gabe, baina egunerokoan daude, ez? Eta ezin ditugu normalizatu, batzutan gu geu gara, baita emakumeak ere, errol horietan erortzen garenak, konstiente izan behar dugu horretan, eta nik uste dut, 3 arlo horiek direla une honetan, gure bizkarre gainean daramatzagun batzuetakoak. Eskerrik asko, Jone. Eider, zu 2001an iritsi zinen Eusko Legebiltzarrera, etzen euskan 30 urte. 27 euskan. Orduntxe egin berriak. Hainbeste ainoan nintzen iristen dira. Hainbat erakunde ezberdin ezautu dituzu, ardura desberdinetan, eta badaukazu esperientzin bat non diskriminatua sentitu zean emakume izateatik? Bueno, asko, eta gaur goizean Maribelekin entorrela ere egon gera pixkat garai hartako kontuak eta gogoratzen, ez? 27 urtekin legebiltzarrera iristen baldin bazera, eta gainera baldin bazera txikia, 1,60 m tranpakiten. Gainera baldin bazera hile horia eta gaztea, noski zu etzera Eusko Legebiltzarkide bat, zera taldeari laguntzen dion, edo taldea zaintzen duen bat, baina ez zera legebiltzarkide. Ordea gizonezkoa izan ezkero, baldintza berekin, baina gizonezko, orduan legebiltzarkidetzat hartzen zaituzte, edo batzordetan entzun behar izan dut neskato hori, agerraldia egitera etorri dan bat, edo gu ez ginen Las 7 Magníficas, ginen Los Ángeles de Charlie. Edo amatasunaren kasuan, 4 seme-alaban ama naiz, eta gogoratzen dut 3. haurdunaldian ama izateko zorianengoela Juan Mari Atutxa eta Miguel Buenen arteko lehia zegoen, eta espektakulo bat egintzan horrekin, nik ikaragarri sufritu nun horren ondorioz. Alegia kontua etzan, amatasuna nola kudeatzen dan, edo nola egiten dugun gaur egun politika egintzan emakumeok ere bardintza beretan aritzeko politikan, baizik eta espektakulo bat, ea ze momentutan erditzen nuenik, orduan Miguel Buenek irabaziko zuelako, ez? Eta nik hori sufrimendu, orduan asko sufritu nuen. Eta egin ditugun gauza, 3 ume euki ditudalako nik, ardura politikoa handiak eukita. Eta gero ere, aurrerago ere, sekula nitzelako edo batzarkide, edo batzar nagusietako lehendakari orde, edo lehendakari, baizik eta zertzera, Markelen bikotea, zertzera, Josebaren, beti gizonezko baten bikote edo, baina ez nortasun propioa euki duen norbait. Eta hortaz, noski, bizi izan dut, eta aurrera jarraitu dut. Beste asko bezalaxe, ez? Bai, eta ondo jarraitu gainera. Lagunduta. Eta egia esan, barkatu miren, baina nik sentitu izan dut ere, eta hori ere esan beharra dauket, bultzada handi bat, alegia diskriminazio hori bai sentitu dut, baina sentitu dut aldi berean ere gure alderdikide askoren aldetik, eta nerekin batea bai legebiltzarrean edo batzar nagusietan zeuden askoren aldetik, hauspo ikaragarri bat, zen, hauspotu nautelako ibilbide honetan, lagundu nautelako ibilbide honetan, eta batzuk emakumeak dira, eta hemen ditut oso gertu, asko, eta beste batzuk ere gizonezkoak. Hortaz, laguntza ere izan dut, eta hori ere aitortu nahi dut. Eskerrik asko, Eider. Eta oain Ibone, berriro horreka nua, emakumez betetako aretoa daukagu gaur, belaunaldi desberdinetakoak. 2026 urteko Ibone, ez da lan munduan eta politika gintzan lehen errotxak eman zituen Ibone ura, eta gaur lehendakari ordea zea. Denbora honetan, zerk markatu zaitu, edo zer ikaspen izan dituzu? Aquello de me habría gustado, que alguien me hubiera dicho esto. Bueno, orain dela ia, eta jakin gura izan nuen aurretik, naiz eta politika mundu maskulinizatu bat izan, hori banekien,
baina ez nekien ez da ere joku erregelak gizonezkoak jartzen zituztela. Alde batetik, lidergoaren jardunean. Askotan gizon bat irmo agertzen denean, esaten dugu oso, ze tipoa, hau bai badala liderra, ez da? Eta emakume batek irmotasunez zehosea adierazten duenean, askotan esaten da autoritaria dala, gizon baten antza dula, ez dula bere rola jarraitzen. Eta gu izan gaitezke liderrak, izan gaitezke irmoak, egin dezakegu gure lidergoa eta gure eraran, eta hori enekian. Bigarrenez, banekien baita ere, bazeudela kristalesko zabaiak, hori banekien. Baina enekien kristalesko hormak baita ere, bazeudela. Banekien beti normalean, momentu hartan, oraingoan baita ere, batzuetan liderra beti izan gizonezkoa, eta hori ez onartutzat, baina ematen zan, baina enekien be erantzukizunen banaketatan, baita ere, batzutan zaintzaren inguruko edukiak edo mariak kakotzen artean direnak emakumeentzat ziren eta gizonezkoentzat ogasuna, polizia, nik uste dut amaia, perfil indartsuago bat ematen zutena. Eta gero hirugarrenez, lidergo hori ze esparrutan eta ze lekutan manifestatzen zen, ezta? Askotan nik uste nuen erabakiak leku formaletan hartzen zirela. Eta askotan erabakiak leku informaletan hartzen dira. Hau da, bulegoetan sinadura egiten da, baina sinadura aurretik pasteleatu behar da, negoziatu behar da, eta askotan ikusi nuen negoziaketa horiek leku edo esparru informaletan hartzen zirela. Desorduetan, tabernetan, baskarietan, eta askotan, ez nahi bakarrik beste emakume batzuk, ordu horietan, etxeko gauzetan genbiltzan, etxera joaten ginen, gure umeen zaintzan, eta leku horietatik kanpo geunden. Hori jakitea gustatu, hori aurretik jakitea, gauza bat da jakitea eta beste gauza bat da bizitzea. Eta bizi nuenean, amorruz hartu nuen. Eta horreri nire lekutik erantzun egokiago bat ematea baita ere, erabaki nuen. Sondo egina, gaina, Ibone. Esther, Ibone fue la primera mujer al frente de Eudel y tú has sido la segunda. ¿Es un cliché o a ti también te ha pasado que por ser mujer has tenido que demostrar el doble que un hombre en la misma posición? Bueno, pues así es, ¿no? La primera fue Ibone Bengoechea, años más tarde fui yo, soy yo ahora la que preside Eudel, y mirándolo así, bueno, pues parece que hemos avanzado, ¿no? Que cada vez hay más mujeres que están liderando las instituciones. Pero lo triste de todo esto es que cuando una mujer accede a un puesto de este tipo, el titular de la prensa es la primera mujer, ¿no? Ibone, tú recordarás, Ibone, la primera mujer que accede a la presidencia de Eudel. Y años más tarde, Esther, la segunda mujer que accede, ¿no? Es bastante triste que el titular se fije más en el género que en la capacidad que tenemos cada una de nosotras para estar en esos puestos. Entonces, bueno, creo que cuando normalicemos eso, cuando no sea una excepción el que las mujeres lleguemos a puestos de decisión, es cuando podremos hablar de un avance real. Y en cuanto a si he tenido que demostrar el doble, pues no sé si el doble, el triple o un poquito más, no sé, pero sí que siempre nos ha tocado demostrar más que los hombres. Y bueno, como estamos en casa, estos ejemplos se pueden contar. Yo recuerdo que antes de ser alcaldesa fui concejala en el ayuntamiento y yo trabajaba en aquel entonces como técnico de la Administración General en el Ayuntamiento de Bilbao en el área de urbanismo. Entonces, bueno, algo de conocimiento de urbanismo tenía. Entonces, el alcalde de Derio en aquel entonces, bueno, con muy buen criterio, dijo: Esther, tú vas a ser la concejala de urbanismo y medio ambiente. Y recuerdo que las primeras veces que fui al ayuntamiento me encontraba con el arquitecto y el señor asesor jurídico y me hablaban como si fuesen mis profesores de universidad. O sea, ellos pensaban que yo no entendía nada de urbanismo. Claro, me iban contando, me explicaban todo y yo pensaba, pues sí que sé más que vosotros. O sea, de verdad que sé más que vosotros. Y además echaba la vista atrás y decía, si conozco a mis antecesores, yo sé quiénes han sido los concejales de urbanismo en este ayuntamiento y estoy segura que así no les han hablado.
Creo que luego alguien ya les dijo de dónde venía y bueno, pues es verdad que luego cambió, ¿eh? Se darían cuenta que, bueno, que podía perfectamente entender de lo que me estaban hablando, ¿no? Y sí que me gustaría también lanzar un mensaje al partido, ¿no? Que no nos limitemos solamente a incorporar a la mujer a las listas, ¿no? Que a veces parece que hay que cumplir con la cuota, ¿no? 40-60. Creo que tenemos que garantizar que las mujeres, cuando lleguemos al poder, tengamos poder de decisión, podamos liderar en igualdad de condiciones que los hombres. Y todo eso pues, se puede conseguir a través de crear redes, como en su día Ibone Bengoechea lo hizo, a través de Eudel se creó Basque Escola, y bueno, que hoy en día tiene mucha fuerza y creo que está ayudando a empoderarse a la mujer dentro de la institución local. Y bueno, que creo que ese es el modelo que hay que seguir, ¿no? Dar ejemplo desde las instituciones para poder avanzar luego y trasladarlo a la sociedad en general. Eskerrik asko, Esther. Maribel, tú también eres otra primera mujer. Primera mujer al frente del grupo parlamentario del Alderdi en el Congreso. ¿Consideras que la política se ha feminizado o sigue siendo un mundo de hombres? Bueno, yo vuelvo al comentario que has hecho tú. Sí, se ha feminizado, porque evidentemente estamos muchas más, en cantidad estamos muchísimas más, pero tenemos que nos queda completar el salto, tener más poder. Pero para tener poder tenemos que estar, es decir, era necesario tener la ley de igualdad que teníamos en el Parlamento para tener más cuota en aquellos sitios donde hay representación, pero lo que nos falta es, con esas cuotas, alcanzar el poder. Y creer que podemos alcanzar el poder, no para desplazar a los hombres de la política ni de la sociedad, sino para tener nuestro sitio en la sociedad, porque somos la mitad de la sociedad y, por lo tanto, como mínimo, tenemos que tener esa representación. Y yo creo que es lo que nos lo tenemos que creer también. Una cosa es estar y otra cosa es con ese estar que hacemos, ser, ¿no? Y tener poder y tener influencia y ejercer ese liderazgo. Porque es una pena que si miramos en cualquier buscador y buscamos mujeres referentes, en este caso en política, porque estamos hablando desde la política, que pocas hay. Y si vamos a mujeres vascas referentes en política, nos va a costar muchísimo. Entonces, lo que creemos, y empezando por mí misma, creo que lo que tenemos que hacer es ser humildes en política. Evidentemente, estamos para aprender, no tenemos la verdad absoluta, tenemos que hacer la política, como ha dicho Ibone, como la queremos hacer y como la sabemos hacer, con nuestra propia impronta, sin tener que buscar modelos masculinizados para hacer política como queremos hacer y como sabemos hacer, pero creérnoslo, empoderarnos y ayudarnos a nosotras mismas, porque muchas veces, y lo solemos comentar, las peores somos nosotras hacia nosotras. Y tenemos que, se habla de sororidad, a mí en euskera me gusta hablar de aizpatasuna, y creo que tenemos que creérnoslo y tenemos que ayudarnos en ese proceso. Miren, esan dezu moztu genezakela. Bai. Bueno, ez dakizu ze arrisku hartu duzun horrekin. Nik gauza bat gehitu nahi nuke Maribelek esan duen horri, beak esatezuna zen, emakume erreferente gutxi, nik uste azpimarragarriena dana ere da ze denbora gutxi irauten degun ardura postuetan. Hori ere gehitu nahi nuke. Ondo gehitua, osea, que lasai. Eta inkesten arabera gaina gizarteak alarmak piztu ditu hain, batez ere gazteen artean antzematen diran joera kezkagarriengatikan iraia. Feminismoa ez omen da ulertzen gazteen artean, edota zuzenean kontra omen daude, eta jarrera matxistak ikusten dira batipat. Zure inguruan ere horrelakorik ikusten duzu, edo zuk sufritu duzu zure ardurangatikan kritikan bat? Bai, jarrera horiek existitzen dira, egon badaude eta ikusten ditugu. Baditugu gazteak, feminismoa zalantzan jartzen dutenak, eta inpostatutako kontutzat hartzen dutenak. Baina gauza da, zerreari edo frustrazioari heltzen dieten diskurtso erreakzionarioak oso ondo antolatuak daudela.
Eta badaude gazte batzuk diskurtso horiek edo, bueno, mezu horiek ontzat ematen dituztenak. Beraz, nik uste dut oso garrantzitsua dela berdintasunari buruzko elkarrizketak edukitzea eta elkarrizketa horri merezi duen lekua ematea. Ze bestela, mezu eta diskurtso simplista hauek hartuko dute toki hori. Beraz, horre egon bar gara, espazio hori aldarrikatzen eta, bueno, betetzen, ez? Oso egokia iruditzen zait, aurtengo leloa, emakume hone indar infinitua, eta baita emakundek aurkeztu duen leloa. Espazioa ez, hartu behar duelako berdintasuna, ze berdintasuna ez da egun batetik bestera lortu den zeo zer, ez da behin betiko lorpen bat, baizik eta zaindu, batu, babestu eta zabaldu egin den, eta zabaltzen jarraitu behar dugun zeo zer. Beraz, lehen lerroan egon bar gara, aurrean egon bar gara, ez isilean, baizik eta etorriko edo etortzen direnentzat espazio hori areagotzeko eta hobetzeko. Eta, bestalde, niri dagokidanez, edo nik dakidala, ez dut kritikarik jaso emakume izateagatik. Baina bai, nire ideologiagatik edo emanuen diskurtsoagatik, eta kuriosoa da, ze guztiak, edoia guztiak gizonezkoak izan dira. Eta are gehiago, eta oraindik bitziago, gizon hauek, askok, ezkerrari lotutakoak. Eta kuriosoa da, ze normalean feminismoaren aldeko banderaren jabe direla diotenak horiek dira. Beraz, Eusko Gazteditik oso argi daukagu, berdintasuna ez dela gehigarri ideologiko bat, oinarri demokratiko bat baizik, eta EAJ-tik, Eusko Gazteditik eta nik neuk oso argi daukagu ez dela aberri librerik izan emakume librerik gabe. Oso ondo. Oso ondo. Hain, galdera orokor bat botako izuet danoi, bale? ¿Veis el vaso medio lleno o medio vacío? Os pido que os posicionéis un poquito cada una, porque ¿quiénes sois las que pensáis que hemos avanzado mucho y quiénes las que lo veis más bien todavía estamos así? Bueno, yo me voy a mojar. Yo creo que el vaso medio lleno o medio vacío lo que refleja es que falta algo. Me da igual que esté medio vacío o medio lleno, hor utzune bat dago. Falta algo. Falta algo cuando hay violencias machistas y hay mujeres asesinadas. Falta algo cuando hay violencia vicaria. Falta algo cuando aquí en Arrigorriaga pues una menor es grabada y esos vídeos se pasan. Falta algo y eso pues me llena de desesperanza. A mí me gusta ver las cosas en positivo y no siempre todo es así. Pero también es verdad que hay violencias más sutiles y que pues, se ven menos y que las sufrimos. Y es verdad que en estos espacios en público a veces nos cuesta pues, contarlo, pero cuando nos tomamos un café, como antes decía Ione, pues todas vamos apuntando algunas violencias sutiles. Yo ahora, Eli, perdóname que me dirija a ti, a la diputada general, ella tuvo una violencia por unos zapatos. No podemos permitir que a la diputada general, ni a la presidenta del Parlamento, ni a nuestra vecina del cuarto la juzguen por los zapatos que lleva. Y esas son violencias súper sutiles que pasan desapercibidas y que van dejando como una huella de que solo valemos por la imagen que tenemos. Por tanto, en ese sentido, pues, aunque soy muy positiva, digo, pues no sé si lo estoy viendo bien. Y luego me voy a los datos reales. Estuvimos hace poco con las empresarias de Guipúzcoa. Estuvimos Eider y yo y la presidenta lo que nos dijo es que a este ritmo la igualdad real en la empresa tardará 123 años. Y es bueno, pero antes eran 132, pues qué consuelo. Bien, vamos mejorando, ¿no? Me quedo más tranquila.
Estoy mirando unos datos del Eustat para compartirlos con vosotras. Digo, voy a ir a datos oficiales. La brecha salarial entre lo que ganamos las mujeres y lo que ganan los hombres en Euskadi son 6.000 euros al año. Es posible que algunas de nosotras que estamos en situaciones, no voy a decir privilegiadas, voy a decir de responsabilidad y bien pagadas, no tengamos esa brecha con nuestros compañeros masculinos, pero somos una minoría. 6.000 euros menos al año, un 18% menos. Y en las pensiones, nuestras mayores tienen un 32% menos. También he querido mirar el tiempo que dedicamos a otras cosas. Antes, ahaztu zait, karga mentalari buruz berba egitea. Ze askotan, gure familian, edo gure mutil lagunekin, edo neska lagunekin, edo gure bikotearekin, erantzukizuna modu operatiboan konpartitzen da. Eta gauzak batera egiten ditugu. Baina gauza bat da gauzak egitea. Eta beste gauza bat da karga mental. Eta da planifikazioa. Hau falta da, hau egin behar da, hau ekarri behar dozu. Eta gero askotan, rekau txikiak, tintoreriara jun, ez dakit farmaziara joan eta ez dakit zer erosi, ni askotan nire emakume lankideekin hori entzun diet, baina ez bakarri politikan, enpresan baita ere, eta nire gizonezko lankidei ez. Eta horrek ez du esan nahi, ez dauzela erantzukizun guzti hori hartzen duten gizonezkoek, badaude. Si me voy al tiempo que dedicamos al hogar, pues las chicas entre 25 y 34, o las mujeres, dedican 2 horas más a la semana que ellos a las tareas de casa, pero 16 más a la crianza. En las mujeres mayores de 55 eso asciende hasta las 6 horas más a la semana. Y por tanto eso es desigualdad real. Otra cosa son, pues, qué bien vais y vais mejorando. Pues joder, solo faltaba. Es que veníamos de una injusticia de siglos. Orduan, gustatzen zait ikustea erdi beteta, batzutan erdi utzik ikusten dut, baina azken finean utzune bat dago. Jarraitu dezak. Igual, sake librean danez, zuk aipatutako eredu, adibide batekin, ez? Elisabete aipatu duzu, zapaten kontuagatik, eta niri zapatak asko gustatzen zaizkit. Eta gaur playerakin etorri, asko gustatzen zaizkit pitxiak. Osea, niretzako fantasia da, burua hauste piloa daukagu, eta niretzako fantasia ezinbestekoa, eta gaina espazio hori aldarrekatu egiten dut. Beste gauza bada, eta hori ere gertatu zaigu askotan, telebistara jun, eztabaida bat euki, eta hurrengo gunean batek esatea. Ikusi zintudan atzo telebistan, bai, eta ze iruditu zitzaizun, oso guapa zeunden. Gertatu zait, asko. Eta asko esaten dudanean da, asko. Eta esan, nire naiz jun, nire nitzake izango Miss Errekabea da ni bizena izen auzoa. Nitzake izango ez da urrutitik ere Miss Ondarri, baina nire naiz juten eztabaida politiko batea horretarako. Eta orduan hori asko gertatu zaigu. Berdintasun indiziaren aipatu duzu. Zorionez, Eustaten arabera, berdintasun indiziaren ikuspegitik, politikan gaude 80 puntutan. 100 puntutik 80ean gaude. Oraindik ere, baditugu puntu batzuk hartzeko, bai? Baina botere ekonomikoan, boterea neurtzen dena horretan, botere politikoan 80 eta botere ekonomikoan 52 puntutan gaude. Eta botere sozialean 50 puntutik. Beraz, handik gauza pila badaukagu egiteko eta Ibone, eta noski, gero, aurpegi okerrena denetan zailena da, gertatzen den indarkeria, egunero eta egunero gertatzen dana, ez? Eta niri gustatzen zait asko leloa, eta gustatzen zait ere espazioa okupatu hori, eta espazioa okupatu beharra daukagu, eta nik ere, aitortzen dizuet, nik nire adibide personala emango, nire buru eta ondona ezagutzen dudana, bere garaian diputatu nagusi izateko proposatu zidatenean, pentsatu nun, eta niretzako egontzan gauza bat, bai edo bai, eraman induena baiezkoa ematera. Eta izan zan, ena ez ni izango, lehenengo emakumea, aukera daukana horretarako, eta ez ezkoa zan. Nik oso argi eukin nuen, baiezkoa emango nuela, espazio hori okupatu egin beharra daukagulako. Baina okupatu eragiteko. Eta adibide bat, gizonezkoek beti aukeratzen dituzte gizonezkoak, horregatik oso beharrezkoa zan kremailera kontu hau. Baina emakumeok ere, aukeratzen ditugu emakumeak. Eta horregatik da importantea, erabakigunetan eta influentzia lekuetan gehu egotea. Adibidetxo bat, gobernua osatu nuenean, eta hitz egin nuenean, 7 emakumez osatutako gobernu bat,
hiru gizonez osatutakoa, lehenengo arazo eduki nuena zen, berdintasun legea ez nuela betetzen. Ez nuela betetzen ez da ere foru araua, baina gainditu egiten nuelako emakume kopurua. 60-40 hori gainditu egiten nuelako. Baina, zorionez, lege hauek ere badaukate ataltxo bat esaten duena. Hainbeste daukagu rekuperatzeko, baldin eta bidean, baldin badago, desorekaren bat hori ahalbidetzen eta zorionez. Baina nik ere emakume bezala, zuzenean pentsatu gabe horretan, nik emakumeak irudikatu nituen gobernuan ere. Eta gero, etxeko eredua, edo etxeko kasua aipatzen zenun, da gero Jamiren itzamatizut ez detzea. Baina, klaro, 150 baino gehiago, emakumeen 150 baino gehiago, 5 ordu baino gehiago ematen ditu egunean etxea zaintzen edo etxekoak zaintzen, gizonezkoen kasuan 125 da, hainbeste dedikatzen duena. Honek ere, eskatzen du ere, batzutan, noski familia baten, familia baten konpromisoa da. Lan hauek dira hiperexigenteak, denboran, eta oso exigenteak. Ez dira lan bakarrak exigentea direna, baina oso exigenteak dira. Edo atzean daukezu, talde bat, bai bulegoan eta baita ere etxean, hau sostengatzen duena, bestela ez da posible. Eta gurean gertatzen zana zen, 4 seme-alaba eukita, senarrak eta biok ardura oso handia geneuzkala, bakoitza bere lekuan, eta horrek tensioak sortzen ditu. Eta batzutan tensio oso handiak, eta nik ere pasa izan ditut. Baina hortik ere ikasi egiten da, eta gero gauzak aldatu egiten dira. Etxean ere, egokitzen jakin beharra daukagu. Batzutan zeu igoko zea trenera, eta beste batzutan ni. Baina, oreka hori bilatu beharra dago ere. Baina nik ere nire espazioa daukan, nire espazio aldarrikatzen dut, eta gainera nik disfruta gutien dute lanarekin, eta hori ere aldarrikatu beharra daukagu, naiz eta batzutan burua uste desente eramaten ditugun, etxera eta bulegoan bertan. Listo? Lasai, Bueno, pelota hoain, no? bai, nik ez dut ikusi nahi edalontzia ustuagoa beteta baino. Baina uste momentu oso kritikoan bizi duela feminismoak eta berdintasunak momentu honetan. Beraz, konstiente izan behar gara arazo handiak ditugula, edo erronka handiak, positiboan hitz egiteko, erronka handia dugula. Sare sozialen influentzia eta momentu honetan feminista sentitzea, zer suposatzen duen eta ze balorazio egiten duten pertsona gaztek, neskek gaztek, niri preokupatzen benetan. Uste dut horri arreta jarri behar diogula, gure gaztek feminismoarekin duten ikuspegi hori baikorra izan behar du beti ere, eta momentu honetan zalantzan jartzea, ez dagoela violentzia manchistarik. Feminismoa existitzen da edo berdintasuna badagoela, ez dagoela arrakalarik gizonezkoen eta emakumeen artean, niretzako hori arazo bada. Orduan, kostiente izan behar gera, pausuak eman ditugula, gu hemen gaude, hemen kargo politiko pila bat gaude, influentzia badugu gure anbitoetan, baina badago oraindik ere, pentsatzen duena ez dagoela violentziarik, ez dagoela ezberdintasunik, eta hori oso arriskutsua da. Eta nik uste seriotasunez begiratu behar dugula eta autokonplazentziarik gabe. Badugu, oraindik ere, lan asko egiteko naiz eta gauden lekua ere ez da txarra, eta gauden lekutik ere asko egin dezakegun. Nik ere, aurretik esan dauko agaz bat egiten dut, egia da aurrerapenak egon direzela, datuak ikusten bat ditugu, ematen du gauza pilo bat egin direla, legeak, protokoloak, emakumearen presentzia karguetan, baina gero zuek aipatu dituzuen adibide guztiekin, positibotasun hori jauzi egiten da, esaten duzu, baina zenbat daukago egiteko. Beraz, inoiz baino beteago dago edalontzia, baina oraindik ez dago nahi dugun bezain beteta, ez? Orduan, zentzu horretan jarraitu behar dugu lanean, ez? Eta lehen esan duzunaren adira, niri behi esan ziaten. Ester, ikusi zaitute telebistan, eta zelan, ez? Eta, telebistan guapago urtetzen zara. Bai. Hortikan pelota beste aldera. Nik pentsatu nahi dut erdi beteta dagoela, ez? Atzera begiratuta eta objetibotasunez begiratu ezkero
nabarmena dalako, azkenengo hamarkadetan, esparru guztietan emandan, bilakaera, bereziki arlo publikoan, ordezkaritzaren ikuspegitik, funtzio publikoaren ikuspegitik, nabarmena da. Enpresan ez horren beste. Atzo ez ostegunean, orain Euskadi Buru Batzarretik harreman ekimen hau abian daukagola, txangoan joaten gara hilean behin, eta ostegunean egon ginean Agurainen, enpresa baten. Eta tristea da gero, baina esan, baina industria gogorra, elektrointensiboa, fundizioa, eta zenbat emakume dagoen hemen. Eta karretila, ez dakiz zer, fenguitxea gora eta bera, eta esan, hola sentitu behar izatea ez, harriduraz ikusi behar izatea emakumeak ere lan hau egiteko gai direla, esan, ze ondo enpresa hau, ze orain arte ikusi ditudan guztietan, arrastoik ere ez. Ordan, bide bat badago eta ari gara hor ere espazio batzuk eskuratzen. Baina ikusi nahi dut edalontzia pixkat beteta, noizean behin urtragu bat behar dugulako pasatzeko ikusten edo entzuten dugun guztia, ez? Eta horrek ere, urtrago bat eta venga, aurrera. Dramatikoa da, nik astero Eusko Legebiltzarrean, Arabako Batzar Nagusietan Voxen eskutik entzuten direnak. Eski dramatikoa dira, zorionekoak zuek, Gipuzkoan eta Bizkaian oraindik ez dituzuelako Batzar Nagusietan. Benetan, amesgaizto bat bezalakoa dalako, begiak itxi eta duela 40 urteko diskursoak entzuten direlako, ez? Falta da txuribeltza eta nodoa, hor. Izugarria da, eta dramatikoa da, inkestek esaten dutelako, beste erakunde batzuetan ere izan dezaketelako sarrera. Edo sarrera ez, baina bai nola baiteko babesa, ez? Ordan, hor makina bat lan dugu egiteko, identifikatzeko eta uste dut atzo lehendakariaren hitzartzea Legebiltzarrean oso positiboa izan zala, feminista bezala bere burua aldarrikatuz, ez? Jaurlaritzaren feminismoa baita alderdiarena ere, makina bat aldiz esaten dugu feminista garela, baina egunero esango bagenu, hobe. Eta gutariko bakoitzak, eta baita gure alderdikide gizonezkoek ere, ez? Azkenean feminista izatea giza eskubideen defentsa egitea da, berdintasunaren defentsa egitea, eta demokrazia defenditzea. Hortaz, bai, emakumeen indar infinitua, baina gehiago Eusko Alderdi Jeltzale feminista egunero, ez? Uste dut hori dela bidea. Iraia. Bueno, yo creo que el vaso está en movimiento y debe de seguir en movimiento. Hemos avanzado mucho, eso está claro, y hay que reconocerlo, pero decir que el camino está hecho es precipitado. Es precipitado y no es correcto, porque como dicen mis compañeras, todavía existen factores que generan retroceso, ¿no? Entonces, bueno, estos avances que vemos, es verdad que no son casualidad, es decir, no son avances casuales, son fruto del trabajo y decisiones políticas y sociales, ¿no? que valientemente y con sensatez se han tomado para ensanchar el espacio de la igualdad. Entonces, bueno, no voy a hablar tampoco de un avance absoluto, ni de un retroceso absoluto, ¿no? Bueno, hablo de responsabilidad tanto política como social para seguir ensanchando este espacio en todos los ámbitos de la vida, en todos los sentidos, íntegramente. Pero bueno, con lo que han dicho mis compañeras también, totalmente de acuerdo. Bai, the floor is yours. Jonek industria aipatu du, eta datu txiki bat bakarrik, espazio berri guztietan atzerago gaude. Industriaren arloan, adimen artifizialean, eskaintzen diren lanpostuetara, 122 bakarrik dira emakumezkoak, kuantikan 102 bakarrik. Orduan, hoiek dira aukerak, hoiek dira eragiteko lekuak, hoiek dira etorkizuneko enpleguak, hoiek dira enplegu onak, eta hor, arrakala izugarria da gaur egun. Hortaz, hor ere lan asko dauka egiteko. Bai. Eta etorkizunari jarriko gehoain begira. Zein da erronka nagusiena politikan zeresana izan nahi duen emakume batentzako?
Eta zein erabaki hartu behar genituzke gaur, etorkizuneko emakumea libreago izan dadin, eta bere bizitza inongo limitaziorik gabe erabaki alizateko. Zuk esan duzu mesela lehenengoa, bai, esan. Bai, lehenengoa bai esatea, eta oain nire kidei uzten dietitziten. Nahikoa espazio okupatu. Zuk bai dudalako esan ni. duzu. Ni bai esan dut, zalantzan bai. Bueno, erronka da gure buruarekin sinistea, ez? Eta Eiderrek esan du, zure lekua, zu espazioa okupatzea, ez? Azkenian denon artean bai egiten dugu indar infinito hori. Eta nola baitxe, hor egotea, suposatzen du ja aurrera pausu bat ematea. Horrek suposatzen du bertigoa ematen du. Segun ze kargu hartzen dezun, esaten dezu, bueno, eta denak begiratzen diogu, posible izango alda, ondo egingo dut, ez dut ondo egingo, eta lehen batekin komentatu dut, gizonezkoek bere buruari enbeste galdetzen diote. Guk bai galdetzen diogu, zer kargu hartzen dugunean, bueno, kapaz izango naiz, hau ondo egingo dut beste hori, eta sinistea da, ez? Da, bueno, egunen batean banka sartzen badeu, bateako deu, besteok bezala, pertsona gea, eta ez gea perfektuak, hauren perfekzio horretan behar duguna da hori sinistea, gure buruan sinistea, eta bata besteari, eta beltatzen ez betikora ere, bata besteari laguntzea, ez izatea kritikoegi. Gauza bada, egia esatea, ez, oso ondo edo ez, behi da hau ez den du nahi, baina beste gauza bada, bueno, lurperatzia pertsona bat, gauzak bere tamainan, ez? Laguntza behar dugu, denok laguntza behar dugu, sinismen hori edo empoderamendu hori, ez, lortzeko, eta aurre itxeko. Ni uste erronka nagusiena dala da sinistea, espazio hori okupatzea, eta gure artean laguntza, ezpatasun hori, gure arteko ezpatasuna ematea, behar beharrezkoa dugu. Eta horretan sinistu behar dut, hemen askok ezagutzen zaituztet betidanik urte askotan damakigulako, eta bai, denok ni ustez pasadegula momentu txarroiek, bueno, jendearen aurrean jartzen zeranean, ondo egingo dut, ez dut egingo baino sinistuta egin dezakegula, eta hemen ikusten zaituztenak, ez dut uste gaizki egiten dezutenik. Oso ondo itxen dezut, eta? Eta ze poza ematen du Eta ze gaine poza ikustea. ematen du Urte ikustea. batzu pasata, ez? Orduan, Bat lagun, hemen, maia, bai. pila bat, ez? Laguntza hori ematea, ze duen poza elkar ematen ikustea. du, benetan. Bueno, nik uste dut, zuke aipatu dozuna, Maribel, gizalditatik eta gizaldiz gizaldi introiektatu zaigun zeo zer badala emakumeon barruan, ez da, askotan sentitzen dugu mugatuak gaudela, gure buruari galdetzen diogu, askotan hau hobe egin dezaket, edo ez dakit ondo egingo dudan, edo kezkati agertzen gera. Beste batzutan dana perfektu nahi dugu, eta perfektu ez badago, uste dugu, bueno, efaiau, hori beti gaude besteengan, ez dinot gutariko bakoitzak, baina kolektibo moduan emakumeok beti gaude besteon oneritzia jasotzeko lekuan. Da leku imaginario bat, baina emakume askorekin hau berba eginda hori askotan agertzen da. Eta amasarenean eta erantzukizun handiko lan bat duzunean, sensazio hori baita ere askotan agertzen da. Ez da sensazio pertsonala nirea, batzutan izan da, baina emakume askoren sensazioa izan da hori. Ez dut dana ondo egiten, denetara ez nesaiagatzen, eta gero badago beste momentu bat, nun zure gurasoen edo nagusien zaintza baita ere badatorrela, eta orduan dana batera, nerabeak, lana, gurasoen zaintza, eta uste dozu, síndrome dela impostora hori deitzen dana, ezta? Eta politikan aritu nahi dutenei, nik esango nieke horretaz konsiente izan behar dirala, eta beste emakumeen babesa eskatu behar dutela. Aizpatasun hori aipatu dozu, eta mezu ez da bakarrik emakume gazteentzat, politikan aritzeko, eta hemen dauzen hainbeste ez bakarriku, hor beste batzuk baita ere bazaudete, hoien babesa eskatzea, baina adinekoak garenok baita ere erantzukizun bat badugu horretan. Eta askotan, gure lanean, gure erlazioetan, hainbeste emakume ezagutzen ditugu. Eta gure begirada baita ere, egon behar da, nun dago hemen emakume zoragarri bat. Eta badaude, eta askotan ez gara konturatzen. Orduan, alde batetik nahi duzuenei, babesa eskatu, galdetu, egon zaitezte lasai, ze pasa gara hortik, baina baita ere guk badugu erantzukizun bat. Hemen emakume zoragarri pilo daude, eta danak ez daude politika gintzan. Eta horietako batzuk igual egon daitezke.
goazen, gure taldetan dauden emakume gazteak zaintzen eta laguntzen baita ere, exigentziaz, euren onena emateko gai direlako, eta guk eurengan sinesten badugu, eurek euren buruangan baita ere sinestuko dute. Ze askotan ez daude erreferenteak. Eta konsiente izan behar gara gutariko bakoitza erreferente bat dela beste norbaitentzat. Eta beste gauza bat igual, barkatu. Hauen aurreratuko nahiz. Mesedez. Elkar ezagutzen askota, claro. Ikusik zaitut. Baita ere, beste gauza bada, politika egiteko modua diferentia daukagula. Eta ezin dugu hori ukatu. Gure lidergoa beste modu batekoa da. Guri gustatzen zaigu beste batzuekin partekatzea, galdetzea, impresioa, kontrastatzea, eta gustatzen, eta hori ez da debilidade bat. Hori da indar infinitua. Niretzako hori saretzea da eta indarra da. Azkenean, hartzen diren erabakiak hobeagoak izango dira, gure artean kontrastatzen baditugu, eta dakienari, edo, ustez dakienari ere galdetzen badiogu. Eta hori, askotan, ematen digu alako, galdetzen bali madet, pentsatuko dute, ez dakitela, baina ez dezut denetik jakin behar. Neri aspaldi batek esatzen, zu, euki behar dezuna da, konstienti izan behartzeala, burua ondo amueblatuta, baina denetik ez dezu jakingo, baina kaldetu, eta laguntza eskatu, behar denari laguntza eskatu, oso importantea da laguntza eskatzea. Bai, Maribelek... Aurreratu naiz. Maribelek aipatu du, justu neuk ere hori aipatu nahi nuen, eta adibide asko dauzkau, egiteko modua. Nik uste daudela bat egiteko modua, eta gero ere ez bakarrik egiteko modua, baizik eta okupatu behar degula eragiteko. Alegia guk ere gauden lekuetan egin behar dugu ahalbidetu gure politika publikoak desinatzeko garaian ikuspegi feminista hori egon behar duela, bestela, plaza bat sortzeko garaian edo dena delakoan. Eta egiteko modu horretan ere, batzutan egiteko modu horri etzaio ematen beharrezko garrantzia, eta nik adibide bat ipini nahi eta gainera oso gertukoa. Eta da, aste honetan bertan, bienalean egon naiz eta batek aipatzen zian, kongresuan segiro, eta legebiltzarrean ze desberdin. Hori ez da kasualidade bat. Gu daukegu Bakartxo Tejeria Eusko Legebiltzarreko presidente dana, dala presidente urte gehien egondan pertsona Eusko Legebiltzarrean buru, eta kongresura jonginenean duela oso gutxi, bilok hori da, eta area sartu ginenean ze gertatu zen? Negargarri izan zen sartu ginean, eta derrepente Itziar Agirreri Ogasunekoari izan nio, irutxu zait, gilipollas entzutean. Eta esan zia, neire bai, baina eske ala zan. Giroa, jendea zutik bizkarra emanez, etzitzaion entzuten, hizketan ari zenari, da errespetua erabat galduta dago eta autoridadea galduta dauka ere kongresuko presidenteak. Eta guk Eusko Legebiltzarrean zorionez eredu oso on bat eduki degulako. Zegu Legebiltzarrera elkarrekin iritsi ginean bilok eta ikusi genuen jende bat jarduten, Juan Mari Atutxa bera guk orduan esaten genuen, Juan Mari Eusko Legebiltzarreko presidente izateko jaiotako pertsona da. Alaixe komentatzen genuen, edo Izaskun Bilbao bera edo, eduki ditugu eredu batzuk eta eredu hori jarraitu du Bakartxok eta zorionez Bakartxoren estiloagatik, izateko moduagatik lortu du gaur egun jakinda munduan nola dabiltzan, demokrazia nola dabilan, beste errespetu batekin aritzen da jendea Legebiltzarrean. Ez dauka kolorerik, eta hori ez da kasualidadea. Hori da, dagoelako buru pertsona bat, errespetua, ezinbestekotzat hartu duna, eta bide horretatik eramandulako jendea, autoridadea, benetakoa. Eta benetan sinisten dut, Bakartxok merezi duela aitortza hori. Hori bere ahaleginaren fruitua da. Zorionez, herria maite degulako eta maite duelako. Hor ere badago desberdintasun bat, ez da bakarri feminismoa da, herria maite dugu eta gauzak egiteko beste modu batean sinisten dugu. Eta batipat gure alderdian, eta hori, Bai. Mutu utzi gaitu zudanok, baina gazoi. Bakartxo aipatu du Eiderrek, baina nik gogoan dut, Bakartxo presidenta hautatu zuten batean 2012 edo izango zen, nik normalean ez dakit zer zeraman jendea jantzita egun hartan. Nuke esango gure taldetik zer generaman jantzita, ez da nik neuk ere. Baina bai, gogoan dut, prensak atera zuela artikulu oso bat, esanez, zer zeraman soinean, nun erosia zen eta zer prezio zuen.
Eta iruditu zitzaidan, izugarria, eta gaur egun, visualizatzen dut, urre eta beltza, eta urre eta beltzez, esan hau impactantea da. Osea, nola da posible, kazetari batek, profesional batek, kodigo deontologiko bat edo izango duen batek esatea, non erosi zuen presidenta Andreak bere jantzia, ez? Eta geratzen dira, betirako irudi horiek, ez? Baina, ni ados nago, esan dituzuen hoiekin guztiekin, baina uste dut erronka izugarri bat daukagula, lehen Iraiak ere aipatu du, baina Begoña Pedrosak eskuartean daukan erronka ere izugarria da, berdintasuna, hezkidetza, bizikidetza, lantzeko euskal hezkuntza sisteman bere osotasunean, ez? Nik batzutan begiratzen dut atzera eta ikusten ditut askoz ere feministago nire adinekoak edo pixka zarragoa direnak, atzetik datozenak baino, eta horrek ni bereziki kezkatu egiten hau, ez? Hortan, badakit buru belarri dagoela, bera feminista peto-peto badalako, baina ez dauka lan erraza aurretik, ez? Eta gainontzekoan, nik uste dut egin behar diogula, zuk esaten zenun, ez? Sinetxi emakumeok ere badaukatela ekarpena egiterik, tokiko mailan, eskualde mailan, jaurlaritzan, baina laizter izango ditugu udal eta foru hauteskundeak, eta ate joka joango gara herrietara, zerrendak osatu behar ditugulako. Eta gero eta zailagoa da zerrendak osatzea, eta gero eta zailagoa da zerrenda horietan emakumeak txertatzea ere. Euren burua pixkat intimidatua ikusten dutelako, zenbait herri txikitan, nola jungote da hori, nola izango da zinegotzi, baina zer daki horrek, ez? Eta, horrek ere, pixka zirimiria bezala kalatu egiten duelako. Orduan, animatu zaitezte, seguru, ate joka joango garela, eta esaiguzue baietz, mesedez. Bai. Nik Ibonek azkenengo momentuan esan dauen ideiari helduko diot, berak esan dozu emakume referenteekin bukatu dozu, ez? Nik uste dut gure, lortu behar ditugula emakume referenteak sortu. Eta horretarako, eta politika arloan batez ere, ez? Eta horretarako politikan gabiltzan emakumeak, eta batez ere, igual, udaletan gabiltzan emakumeek eginkizun edo rol oso importantea daukagu, ez? Udaletan gabiltzenok, gure herritarrengandik hurbilen gagozan erakundea garen einean, guri dagokigu behar bada, bai kirol arloan, politika arloan, industria arloan, kultura arloan, erreferentziazkoak diren emakumei ikusgarritasuna ematea eta babesa ematea, ez? Eta horrekin lortuko dugu, horrei ikusgarritasuna ematen, belaunaldi berriek erreferentetzat hartzea emakume horiek eta islatzea haiengan, ez? Eta gero bestetik ere, pentsatzen dut, igual neskato bat, ez? Ikusten duenean udaletan badauzela zinegotzi emakumeak eta alkate emakumeak pentsa dezaketela, ez? Ni be horrego naiteke, ez? Orduan, uste dut ez dela bakarrik berdintasun kontu bat, demokrazia kontu bat ere bada. Lehen uste dut zuk esan dozula, ez da, Irati? Zuke komentatu dozu? Iraia, parkatu. Zuke komentatu dozu. Azkenean, etorkizunean emakumeak gura baditugu erabakiak hartzen, gura baditugu lidergoan, hori ermatu egin behar dugu. Eta, emakume referenteak sortu behar ditugu, belaunaldi berriek erreferente horiek hartzeko eta ezagutzeko. Eskerrik asko. Eta, Iraia, zera segeitzeko? Bai, hemen ditut esan nahi ditudan puntu batzuk. Hasteko eta nire ikuspuntu batetik eta etorkizunari begira, politikan parte hartu nahi duen edo zerezana izan nahi duen emakumeek erronka handiak dituzte. Oztopoak ere, eta oztopoa ez da gaitasun falta. Baizik eta askotan, denbora eta zinezgarritasuna eta askatasuna baldintzatzen dituzten egiturak, ez? Hori alde batetik, beraz, erronka nagusia da, erabaki espazioak mantentzea, ez? Eta okupatzea. Eta, ardurak eta,
horretarako politikak zehatzak egin behar dira. Politika zehatzak egin behar dira, zintzotasunez eta zentzudunak direnak. Gauza da, politika horiek zehatzak dira, baina batutan ez dira hain errezak. Eta bermatu behar duguna da, emakumeak beharrezkoak diren espazio guztietan hortze egotea. Bai gazteak, eta bestelako hainetako jendea, baina gazteak bertan egon behar dira, eta erreferenteak izan behar ditugu. Erreferenteak izan behar ditugu, eta orain datorren galdera hortik doa. Bai, batzuk ja komentatu dituzu erreferente batzuk, baina nahi nizuen galdetu bakoitzari, ia zein emakume referente izan ditzakezuen zuek behintzat, alderdian asko dauzkagu, alderditik kanpo ere, baina bakoitzak nor ikusi duzue erreferentetzat. Beti ni aztena, ez ongo ganaz. Venga. Ester, Bueno, igual espero dozue nik esatea, nire referentea da, ez dakiz zer, ez kontako dotzuet zer gertatu zaidan etxean oindala hilabete bat, bale? Nik 17 urteko alaba bat daukat, deine, eta, orain bigarren batzin dago eta historia ikasten ari da. Eta egia esan beti esaten ditu, nire historia ez jata gustaten ez ebez, baina ez ebez, ez dakiz zer, badakinok, eta horri biltzen gara, galdetu ez dakiz zer. Eta oindala hilabete bat edo, Clara Campoamor ikasten zebilen, eta etorri jatan, eta ama, badakizu, Clara Campoamor es mi ídolo. Litu nintzen, como que tu ídolo. Eta eta zilatan kontatzen, zer gauza egin dituen Clara Campoamorrek, eta gero esan zian, eta badakizu zer, orain historia gehiago gustatzen zait. Orduan, uste dut klabea hor dagoela, ez da? Erreferenteak aurkitu behar dituzte gure gazteek, ez? Eta gero haientzat erreferente horiek gorde. Orduan, galdetzen badiaz, orain arte, igual galdetzen bazen idaten, zein da zure referentea, esango neuke, Clara Campoamor, nire ama, nire mama, ez? Emakume langileat, ez dakiz zer. Baina, ordutik aurrera, batzutan pentsatu dut, nire alaba ere bada nire referentea, ez? Berak, gogoratu egin dit, pena merezi duela, ez? Berdintasunaren alde borrokatzea, ez? Haiek ere, jarrai dezaten bide hori, ez? Ester entzun da, etortzen zait burura, gutariko bakoitzak izan bagarala erreferenteak. Eta erreferentea izatea nire ustez emozioarekin lotura bat duela. Askotan, izen handiak badaude, baina ez ditugu zuzenean ezagutzen, badakigu irakurri dugulako gauza handiak egin dituztela, baina ez dituzte, edo ez digute emoziorik sortarazten. Nik nire kuina sartuko dut, eta erreferentetan egonaz pentsetan, eta kulturaren balioaz baita ere jabetzea nahiko nuke, eta zelan kulturak emozioen bitartez, kontestuak eta gizarteak dituzten arazoetaz baita ere berba egiten duela. Orduan, gomendio bat egingo dizuet, behar bada ezagutuko duzue, gomendioko dizuedan alde batetik filme bi eta liburu bat, eta ezagutzen badituzue, edo irakurri ikusi badituzue, beste emakumei baita eri eskaini. Alde batetik, violentzia sutil hori ikustarazten duen filma, Alau da Ruizena, da telesaia Querer. Nik uste dut, Querer teleseriak ematen duela zer den la violencia sutil y cómo se transmite la violencia intergeneracionalmente con esa sutileza. Si la habéis visto, estupendo, la podéis volver a ver. Y además, pues la recomendáis. Bigarrena da la violencia cruda. Eta da, no estás sola. Eta da, dokumental bat, pelikula bat bezalakoa, Iruñan jasotako La Manadaren bortzaketaz. Pena merezi du ikustea. Emakume baten begirada eta hausnarketa sakona, gogorra da, baina aldi berean maitagarria. La Manadaren inguruan guztiok irakurri dugu komunikabideetan zer pasatu den. Eta hori ez da egia. Ze komunikabideak baita ere maskulinizatuak daude. Pena merezi du. Eta hirugarrenez, El consentimiento de Vanessa Springora. Irakurri behar duzue liburu hori. Ez da erraza, berak jasotako
eraso bat azaltzen du, eta konsentimendua hor kolokan zegoena. Eta niretzat, 3 eduki horiek, emakumek egindakoak, erreferenteak dira, ze begiak zabaltzeko erraminta oso aproposak dira. Eta, listo, nire kultura puña sartu dut. Ondo. Neu jugo naiz. Bai, Bai, bueno, nik erreferentea asko dauzket eta gaina, poza hundie, lehen osaten hon bezala, poz ikaragarria sentitzen dut, urtea pasata ikusten dudanean hemen jendartean ez, Maribel, kongresuan elkarrekin hasi ginen, Bakartxo, legebiltzarrean elkarrekin hasi ginen, Ana Bea ere bai, Amaia, Nerea ikusietan, poza handia ematen dut ikustea ze ibilbide egin duen, edo Jone zeure bai, ez? Gu talde handi bat ginen, elkarrekin hasi ginen, eta oin ikusten dugu jendean undagoen, eta poza handia sentitzen dut. Eta danak niretzako erreferente handiak dira, eta gaina hori, aizpatasun hori benetan sentitzen dut. Baina bat esan behar baldin badet, nik Idoia Zenarruzabeitia esango nuke. Segurazki nire gaztetasunarekin oso lotua dagoelako, ni legebiltzarkide izendatu nindutenean edo, lehendakari ordea zan. Dana daukan emakume bat, nortasun handia, ezagutza ikaragarria, sendotasuna, botere handiko leku bat, negoziaketa oso zailetan, eta gainera konpartitzen nuen hori, adibidez, gure amamarekin. Nolakoa da Idoia Zenarruzabeitia esatezea. Niretzako erreferente handi bada, eta zan elementu asko zeuzkan, autoridadea, nortasuna, boterea, eta gauzak egiteko estilo propio bat, eta gaina humorea. Hortaz, nik hori, nerea horixe, bat esatekotan. oso ondo. Bueno, nik bat bakarra ezin esan, eta orduan nik belaunaldi bat, aukeratu nahi dut. Uste dut gainera olako foroak leku egokia direla, gehiengoarentzat ez ezagunak izanik, gure alderdiaren historian urrezko letra batzuk merezi dituztenak, ez? Zuk hasieran emakume abertzale batza aipatu duzu, kolektibo bezala, baina nik uste dut horren atzean hainbat izen eta badaudela, gehienentzat ez ezagunak. Batez ere, Arabarren kasuan, ez? Mitinlariak, artikulugileak, hemen badaude Aiararren batzuk, Ebide Barañano, Pilar Landaburu, Paz Martínez Lezea, makina badaude ezagunak, eta uste dut horiek ere bere lekua behar zutela gaurkoan. Oso ondo Jone. Arrazoi duzu. Bueno, nire kasuan urnietarrak aukeratuko ditut. Mirenek esan zian, aukeratu erreferentzia ze galdera bai egingo dugu, ze emakume erreferente, ez? Ni bi ditut. Esan dizu, asmatuko ditula. Beta asmatu ditu. Bi ditu, ze, ezagutzen gan miren, eta biok aspalditik. Bi ditu, ze, biak ezagutu ditut bere aktibotasunean. Bat Maria Arizmendi, kaxeta bezala ezagutua, 1909 urtean jaioa, eta baino 2000 batean hiltzan, beraz, ezagutzeko aukera izan nuen, emakume abertzalen batzako idazkari izan zen urnetan, baino ez nuen hori jakin, ia bera hiltzan arte. Kulturgintzan, euskeran, ikastolaren alde, batzokian ere Bigarren Errepublika antzerkiak egiten zituzten, sortuzun bere antzerki konpaini propioa, egibila bere izan zen, bidegila, bera pertsona bidegile izan zen. Oaingo influencer baten antzeko izango zen. Oso karakter propioa zuen, oso indartsua zen, baina bazuen oso feminista zen, oso emakume aurreratua bere garairako. Eta bestea Lourdes Iriondo, nik uste bi pertsona horiek kulturgintzatik diferentzia markatu dutela, euskararen alde, kulturaren alde, eta niri pilak egin naiz, eta nire euskaltzaletasuna eta abertzaletasuna, segurazki bilek badutela hortan zer esan. Orduan, bi horiek aukeratzen ditut. Oso ondo. Eta Iraia. Bai. Bueno, nik gaur, uste dut, Eusko Gaztedi ordezkatzen ari nahi zen, emakume gisa, gaztea, 23 urterekin. Uste dut hemen gaur gurekin dauden emakume guztiak
erreferenteak direla, ez? Bueno, Bai, diputatu foru nagusi bat, zailburua, BBko presidentea, Eudeleko presidentea, Miren, eta, bueno, nire amama, guztiak, ez? Zalantzari gabe, bai. Barkatu, miren, Irma Bastorra. nik esan diot, bera bai badala erreferente bat, ze aipatu gaitu hemen gauden guztiak, baina bera bai dala erreferente bat. Emakume gaztea, eta emakume gazteek adineko referenteak behar dituzte, baina bereziki dute bera bezalako emakume bat. Orduan, zu bai zerala benetan erreferente bat. Eskerrik asko. Bai, mi esker, danok, zeate, hemen holtzan nerekin zaudetenak, baino behien zaudeten guztiok ere, danak erreferente gea, danok elkarturik osatzen dugu emakumeon indar infinitua, eta hala jarraitu dezagula. Mi esker danori, orain, uste dut, manifestua irakurriko degula, danok, baina, bueno, eskerrik asko guztioi irakurriko deguain biharko egunarekin eta EBBren manifestua guztion artean, eta amaitu aurretik, eta preparatzen diguten bitartean, baino mesedez, bukatzen degunean, kanpuan egon gaitezen guztiok pixka bat lasai, txapa pixkat igual izan da, baino neik behin, baino nik uste dut importantia zala gaur danok elkarrekin egotea eta guztion parte hartze hau eskertu nahi nuen. Zapatak ez, baino hilea jarrairazi dute ondo. Bueno, eskerrik asko guztioi hemen etortzagatik eta alderdiak indar infinitua dugu. Martxoak 8 emakumeen nazioarteko eguna dela eta Euskadi Buru Batzarrak bat egiten du mundu osoan egiten den borroka, aldarrikapen eta harrotasun adierazpenarekin. 2026 urte honetan, irmo berretsi nahi dugu berdintasuna gure herriaren oinarri nagusi izango duen Euskadiren eraikuntzarekin hartuta daukagun konpromisoa. EAJPNV-ren aldetik, ñabardura propioa egin nahi dugu, gure historia eta euskaldungaren aldetik etorkizunera begira dugun anbizioa definitzen duena. Indar infinitua dugu, eta indar infinitu hori da, hain zuzen Euskadiko andreek mendeetan zehar erakutsi dutena. Indar infinitua da, herri honek bizi izan dituen garairik ilunenetan gure nortasunari eutsi zioten emakumeen indarra. Gaur industriaren abangoardian lider diren emakume profesionalena eta gure komunitatearen ongizatea zutik mantentzen duten emakume zaintzaileena. Hala eta guztiz ere, indar hau ezin da bidegabekeriatik babesteko eskutua izan, baizik eta erabatekoa izan beharko duen transformaziorako eragile. Debemos ensanchar los márgenes de nuestra sociedad para que las mujeres ocupen, sin cortaprisas, el lugar que les corresponde en todos los ámbitos. Por eso, este año nos dirigimos de manera especial a vosotras y vosotros, la juventud de Euskadi. Sois la generación que habita una sociedad que ha avanzado más que ninguna otra en derechos, pero también sois quienes
os enfrentáis a nuevas y sutiles formas de desigualdad. Sois también la generación que debe liderar la Euskadi del 2030 y 2040. Os hacemos un llamamiento directo a las mujeres jóvenes para que ocupéis vuestro lugar en la política, en la ciencia, en la cultura, la empresa o allá donde queráis estar. Vuestro liderazgo es imprescindible para que nuestra nación avance. A los hombres jóvenes, para que seáis sujetos activos de esta transformación. La igualdad no es un tema de mujeres, sino una responsabilidad compartida que exige cuestionar privilegios y asumir corresponsabilidad en los cuidados. Euskal Gazteria beti izan da gure askatasunen abanguardia. Gaur eskatu nahi dizuegu energia hori izan dadila indarkeria matxista desagerrazteko eta elkarrenganako errespetuan oinarri izango duen elkarbizitza eraikitzeko eragilea. Herrigintza ez baita izango emakumeen parte hartze eta ahulduntzerik gabe. Euskadi Buru Batzarretik eskatzen dizuegu atzerako urrats bakar bat ere eman ez dezazuela. Kezka handiz ikusten dugu aspaldi honetan berriro piztu direla indarkeria matxista arintasunez hartzeko edo berdintasun politiken beharra auzitan jartzen duten diskurtsoak. Atzera egiteko alegin horien aurrean kritiko izateko eta inola ez konformatzeko eskatzen dizuegu. Gazteria adoretsua behar dugu. Besterik gabe dagoenarekin konforme geratuko ez dena. Arraun hartu eta herrikintzari ekingo diona. Herri bat non talentuak generorik izango ez duen. Adierazpen hau ezin da erretorika hutsa izan. Ibilbide horri bat da. Ekitaldi honetarako beraz, EAJ-PNV ondorengo konpromisoak hartu ditu. Orain arteko aurrepausoak blindatzea, berdintasun estrategien aplikazioa indartuz, politika publiko bakoitzak genero ikuspegia zeharka jasoko duela bermatuz. Lidergo gaztea, gazte politiketan bultzatuko diren neurrien bidez soldaten arrakala lehen enplegutik borrokatuz eta zaintzeko orduretan erantzunkidetasuna sustatuz. Espazio seguruak emakumeen kontrako edonolako indarkeria desagerraraziz, eta batez ere inguru digitalean, non gure gazteak ahulen egon daitezkean. Nuestra declaración no es solo retórica, es una hoja de ruta. En este ejercicio, EAJ-PNV adquiere los siguientes compromisos. Blindar los avances reforzando la aplicación de las estrategias de igualdad, asegurando que cada política pública incorpore la perspectiva de género de manera transversal. Liderazgo joven, impulsando medidas en las políticas juveniles que combatan la brecha salarial desde el primer empleo y fomenten la corresponsabilidad en los cuidados. Espacios seguros, erradicando cualquier forma de violencia contra las mujeres, especialmente en los entornos digitales donde nuestra juventud es más vulnerable. Berdintasuna ez da behin betiko bermatua dagoen lorpena. Egunero zaindu eta konkistatu behar den espazioa da. Alderdiok, erakundeek eta hiritargoak eta oso bereziki herritar gazteenek gure indar infinitua batzen badugu, ez da gorroto diskurtsorik izango Euskadin justizia sozialerako egin behar dugun aurrerapena geldituko duenik. Gaur, bihar eta egunero, eman lekua berdintasunari. Berdinzalea ez den herria ezin delako erabat aske izan.